Soziolinguistika adituak onartzen dabe hizkuntza biziko bada nagusi izango den eremua behar dabela. Euskarak udalerri euskaldunetan dauka nagusi izango den eremu hori. Udalerri euskalduna deitzen dutzegu, biztanleguan 70% baino gehiago euskaraz dakizena. Argi dago, erabilera bultzatzeko eta arnasguneak sortzeko ezagutza dela beharrezko baldintza. Baldintza honetan oinarrituta elkartu ginen udalerri euskaldunak ueman. Teorian onartzen jakoen garrantzia hori praktikara pasatzeko unian gara. Uste dugu politika berezisa biadiela gune honetarako eta horretarako instituzioen elkarlana beharrezkoa dugula.